Bueno, benetzat, arrazoi garrantzitsuena edo interesgarriena proiektu honetan da elkarlana, bi ikasgaien artean egiten duen elkarlana, eta elkarlan horrek ematen duen aukera, nik uste bakarka lortuko ez genituzkeen hainbat lorpen eukitzeko, hainbat gauza lortzeko. Nik uste bai musikakoa bakarka edo gorputz hezkuntza bakarka ikasletatik agian ez genituzke olako gorputz adierazpenekin lotutako olako produkzioak eta horrelako edukia lantzeko hainbeste aukera eta elkarlanean iruditzen zait ikasleak eta engantzatzeko eta erakartzeko errazagoa dela, bai. Iruditzen zait alde hortatik oso interesgarria dela eta gero iruditzen zait olako unitate bat lantzen ikasleen emozioak, adierazpenak, hainbat eduki ez hain ohikoenak, hain ohituak ez daudenak lantzen, lantzen diala eta alde hortatik iruditzen zait oso interesgarria eta animatu. Eta gero, iruditzen zait ere, frogatzea interesgarria dela, ez? Gu frogatu genuen eta, pozik eratu ginen. Frogatu eta bakoitzak edo bere esparrura eman dezake edo bere aldaketak egin edo egokitu dezake, baina nik animatuko nuke frogatzea gutxienez. Zaila izan zen, sentimenduak adierazten dira gehien bat hitzez, eta keinuz adieraztea zaila da. Eta urduri sentitu ginen batzuetan. Ere bai, lotxatuta erakusterakoan. Eta, erreplikatuko zenukete horrelako proiektu bat? Bueno.